Aurrera segituko dira, hala ere, zergatik banketxeak bere zorrak eskatuko dituzte, ezta? Baina honek zer posibilitateak ematen ditu kaltetuantzako? Ba, gutxinez, defentsarako posibilitatea. Aurpegia aldatu zaie kaltetuei, irrifartxu daude, lasaiago eta esperantzarekin. La verdad es que ha sido un respiro. Pues a mí se me abre una puerta de esperanza. Porque me parece abuso. Bankuak eskatzen dizkion interesak gehiegizkoak dira Mari Carmenentzat. Etxeak kendu eta hala ere 218.000 euroko zorra geratuko litzaioke. Claro que quiero pagar mi hipoteka. Pero hipoteka ordaindu nahi du noski, baina ahal duenaren arabera. Mi ekonomia. Europako sententziari esker lortuko duela uste du. Ahora pueden revisar mi caso cuando antes no tenía. Manol Hiri ordea kasua berraztertu ahal izango diote eta egoerari aldaketa bat eman. Por ejemplo, hay una cláusula abusiva como izan ere epaia kontratuan gehiegizko klausulak daudela ikusten badu kontratua bertan bera geratu daiteke. Berri ona da, baina kaltetuak tentuz daude. Esto les viene muy bien a ellos pa parar otros golpes donde están inmersos y metidos ellos. Sententzia hau orain arteko etxegabetze kasu guztietan aplikatzeko lanean jarraituko dute plataformetako abokatuek. En todos los casos que ya muchas familias han perdido la vivienda. Galdutakoa berriro berreskuratzeko. Recuperar la vivienda, a ser indemnizados, en fin. Kaltetuek hala ere argi daukate berriro ere ez direla hipotekaren jokoan eroriko. No, en la vida. No me volvería a meter en una hipoteca.